Gustatuko litzaizueke Europa Ligaen sartzeagatik ematen duten erloju hori bera etxean edukitzea? Edo nahiko zenuke bipak egoten diren lekutik bertatik futbol partidu bat ikustea? Nahiko zenuke edo gustatuko litzaizuke orain arte lehen mailako futbolari izan denarekin bere taldearen instalakuntzak ikustea? Eta berarekin paseoan ibiltzea anoetan gora eta bera? Bainara, horretarako guztirako aukera izango du norbaitek urreko elkarrizketa hau entzuten badu, ezta? Aukera zoragarria, egia esan, buah. Hori guztia, errojua, bipak egoten diren palko horretatik futbol partidua ikustea, anoeta ezagutzea, lehen mailako jokalari izan den batekin. Futbolzaleentzat hori da luxua. Luxu bat, bai, da bizurutu asteburura arte Realeko jokalaria izan dena, Realzalek maite duten jokalaria gainera, 20 urtez txuri urdinen elastikoarekin aritu dena, atzo bertan, agurreko prantxaurrekoa eman zuena, horixe bera, atzo agurreko prantxaurrekoa emanez, eta gaurtik aurrera, enkante berezi batean murgilduko da, Mundukide Kooperatiba Fundazioak egingo duen enkantean. Eta hemen dugu gurekin, David, zurutu egunon, David? Egunon. Kaixo, aizu, ezin deskantxurik hartu, ezta? 20 urteko ibilbideari agurre esan orduko, ordu gutxira beste ekimen batean murgilduta, enkante batean. Bai, hau ez da lana bezala, honek ez du lana bezala konputatzen. Baino? Baina, bai, aspaldian buruan nekan gauza da, beraikin lana eginda nago, gaina aparte, hilabetero nire kuota txiki bate ordaintzen dut, baina hori, beste enfoke bat eman nahi nion, gainera hau, enkante hau eginda visualki, impacto gehiago edukiko du, munduke fundazioaren zat, pixat, garrantzitsuago izango da, ez? Eta, horre lehen aipatu dituzuen produktu horiek jarriko ditugu, gero, kamiseta bat, nire talde guztian firmakin, dedikatoria batekin, nire bota batzuk, eta baloi bat ere, eta guzti hori, enkantean. Hori da, enkantean baien bidez, eta hoxe pixat, hori izango zen ideia, gero, galderaren bat baldin dute, Bai, galdera asko ditugu hemen, hemen horretarako galderak egiteko. Gaur jarri da martxan enkante hori, eBay Solidarioaren bitartez, 28 bitartean, datorren astera bitartean egongo da zabalik enkante hori, eta aipatu dugun bezala hor jarri dituzu zure kirol ibilbideko hainbat artikulu preziatu. Behar bada baten batek pena emango zizun, ez? Baten bat jartzeako, ez dakit erroiu horrek, eta guztiak direlako zuretzat esan nahi berezia duten artikuluak, ez da? Bai, artikulu bereziak dira, eta horregatik jartzen ditut. Niretzat balio handia dakate, eta nik uste erosten duenak ere balio emango diola eta disfrutatuko dula. Gainera jakin da, erlojuak adidez, 25 jokalari bakarrik dakatela, erloju hori. 2017an Europa Ligaen sartzeagatik eman zizueten erlojua. Nolakoa da erloju hori? Hori garestia izango da, ez? Erloju ona izango da, hori? Ez da izango... Bai. Merkexurreko ez da izango, behintzat. Nik ez dizute olakoak erosten, baina badakite bere balioa, ondo gan esatea, baina, nik botakoet, 10.000 inguru balio du merkatuan. Eta guk, jarriko gu 5.000an azteko, eta gero, askoze gehiago lortzen badugu, hori gero jakin da, 25 jokalari bakarri dakartela, eta nire mazazpizen bakiekin, ez tegit. Eta zurea izan dela, ez da? Hori da, puntu sentimental hori badukare balio. Eta zurea eta zurea bakarrik den zerbait ere, gauza batzuk ere jarri dituzu hor enkantean, esaterako sinatutako 17 zenbakidun kamiseta eta botak zureak. Bai, hori da. Azkenengo, erabilituan botak, azkenak eta kamisetare bai. Eta horiek etzen dituen gordenai, zuru? Horiek etzen dituen gordenai.
egia esan da naiz gauzak ordetzekoa, Ez dut, baina emazteak esaten dite, ditugu, beak gordetizkite urtero, jolastu dituan kamiseta guztiak, eta nik lagunei eta dutzen maizioz, nik ez zer nahi, hori. Ez duzu etxe atraz ez beteta, gutako batzuok dugun bezala, ez? Zu erraz botatzen dituzu gauzak, edo erraz oparitzen dituzu gauzak, ez da? Oparitu, trasten mordua ditut, danak bezala. Baina, fuleko eta ez diot, argazkiak eta naiz oso zalean. Gustatzen, momentua bizi eta baki jendeari gustatzen, orduan beraiek nola behek disfrutatzuten, saiatzen naiz, bere lagunekin ere egiten dut, urtean behin, ez da enkantea, baizik eta bazkai bat, eta sobratzen zaizkian Realeko eta, Puma gadidez sponsorizatu dit urte hauetan, eta sobratzen zaizkian gauza egiten dugu, sorteo moduko bat, hola gaina divertigarria izaten da, eta ondo pasetu aparte, eta bazkaia ere bai egoten da, eta jakinta bereiket, disfrutatzen dutela, ematen diziet gauzak. Bueno, horra aipatu ditugu, erlojua, kamiseta eta botak, Realaren partida ikusteko bi sarrera, zurekin batera Anoetako instalakuntzak eta partidu bat ikusteko 4 gonbidapen, horiek guztiak jarri dituzu gaur abiatu den Mundukide elkarte horretan, enkante horretan. Ez da ulen biziko aldia Mundukiderekin kolaboratzen duzuna, zergatik kolaboratzen duzu bereiekin, zein da honen guztiaren helburua eta bildutako dirua zertarako erabiliko da? Mundukidekin hasi nintzen, lagun baten, nire familiaren lagun baten bitartez, oso, harreman estua duguna. Eta, de hecho, nire ama, junda dago, Mozambikera, lana, nola egiten duten ikustera eta laguntzera. Eta nik hori pendienteakat bidai hori, gauzek, gustatzen zaizkit ezagutzea eta bidaiatzea eta aparte lagundu baldin badezaket, hobeto ez. Eta hola hasi ginen, eta gero ez dakitza esan behar. Ez noiztik ari zaren, kolaboratzen ari zela, ez Mundukiderekin, badira urte batzuk. Badira urte batzuk ez dakite noiztik, exactamente, baina denbora ja. Eta gustatzen zait, ezagutzea eta laguntzea, ideia hori. Eta gero zu bezalako jende ezagunak, bat egiteak, horrelako proiektuekin eta horrek ere asko lagunduko die, ez? Fundazio hauei, elkarte hauei. Bai. Nik lehenagotik egiten nuen lana, baina ia da guk olako gauza egitea pixat beraie bizilia handia, impactua ez da berdina, norbait etxezaguna dana edo gu, baina futbolak hori, gero eta garrantzi, jendean indarra handia daka, eta hori baliatu naiz pixat laguntzeko. Bueno, Mundukidek egiten du Mozambiken, Brasilen, Kolonbian eta Etiopian, eta esan dugun bezala, egun hauetan, gaurtik aurrera, enkante hori jarriko dute martxan, esan duzu, eBay bidez egingo dutela, ez da? Bai, izango da, eBayen bidez esan, sartzen zeate eBayen, eta eBayek, nik ez negin, baina dakar leku bat solidario, hori, Enkanteak eta egiten dituzteneko. Hori da. Elkartasun proiektuetarako lekutxo bat. Hori da, lekutxo bat eta horri principalean, horrengo da. Eta gero, nik adibidez, egi pasako jate linka, ez dakite ja pasako jate, ditut mezun mordoan nik, WhatsAppean ditut mezun mordoa, eta ez dakit erantzuten nago, dala gutxi utzita, jendeak. Horri buruz ere galetu nahi dizugu, David. Bombardatu naute. Bueno, normala da. Ez dakigu nolako biharamuna duzun, hainbeste urtean zure lanbide eta kluba izan dituzunak atzean utzi ostean. Sinesten duzu edo oraindik kosta egiten zaizu, zure lanbide horretatik kanpo zure burua ikusteak?
Ez, banekan, nola, ja, lehengo urtean, ja banekin, urtean izango zela azken urtea, nik uste ondo adaptatu nahi, daramat egun bat o bi daramat futbolatik kanpo, baina bai, ondo adaptatu naiz, eta abidez, mezu baten lagun batei esaten nion bezala, naho, justu ume batek eskola bukatu eta udara etortzen denean. Jose sentsazio ona. Hore, sentsazio horiak altu. Pixu bat gainetik kendu izan bazenu bezala? Bai, bueno, pixua ez dakit, baina bai, hori, ilusioa, bizitza berri bat, eta, hori, gogotxu, bai. Bueno, zuk esan zenuen bizitako ametsa izan dela zuretzako, ez? Baina iritsi dela garaia belaunaldi berriei atea irekitzeko. Eta Jokin Aperribai Realeko presidenteak ere antzera hitz egin zuen, ez esan zuen, Realaren gandik asko egin duen belaunaldia izan dela zuena, eta zure agurrarekin pixka bat bukatzen dela, edo ixten dela Zubietako 80ko hamarkadako belaunaldia, ez? Bai, nik futbolean esan nuen, futbolean, aztertzean ez txikitan, joko bezala hartu zuen, logiko bit, eta berez joko bada, gero, beste, ez dakit, sortzen dira beste, nola esan, bere ondoan, zelaiak, negozioa, beste mundu paralelo bat, ez? Baina azken finean joko bada, ez? Eta txikitan aztetzea joko horrekin, jolas horrekin, eta, gara horietan, ez duzu imaginatzen nore iritsiko zen, eta ez duzu ezer planteatzen, ez? Eta egia da, atzea, orain, egun hauetan atzea begiratuta, metxa izan da, ez? Bizi izan dituan gauza guztiak. Eta, bai, bukatu da, bai, belaunaldia, gu hasi ginen, bigarren mailan hartu genuen taldea, generazio, beti batera izan geha, bai juveniletan, Sansen, eta batu ginen generazio, polit bat, jokalari asko, batera etzigeanak, eta bukatu da, eta oin tokatzen zaio, txiki gaztei, mantentzea ez, Real hau. Bai. Maitatua sentitu zara, Realean? Bai, sorte hori izan dut, ez dakit nire, hori, jolasteko era, o bizitzeko futboletik kanpo ere, bizitzeko erak, jendean impactu positiboa izan du, eta beti zelaian eta batipat zelaitik kanpo, jendea oso, maitasun hori nabaritu dut, bai, beraien berotasuna, bai. Zuru, hori izan da Realean azken urteetan askotan entzun dugun oiua, zuru, hori entzuten zenuenean, zer sentitzen zenuen? Oioi purdia jartzen zitzaizun, edo? Bai, oioi purdia, adrenalina, danetik, bai, izan da, ez da inola esan. Bai, hori, bai, eta baina, bai, zaizide, atzuen dituen, hori, negar hori atzuen duen negar egin, baina, haina izde bixiat emozionatzen, bai. Askatzen, bai. Zuk ere zalentzatitz goxoak izan zen dituen, izan dituzu beti eta izan zen dituen agurrean ere. Bai, feedback ona izan dugu, eta, hori eskerrak eman nahi nien ere, agurrean ez bautzu eskerra ematen, Eta nola bukatu duen Realak, ez? Azkenean, bizka sufritu eta azkeneko unera arte, baino lortu duzu, Bai, izan da gaina, ez dakit destino hori, baina, azkeneko momentura arte, sufritu behar, gainean ere urte egunean, futbola utzi, dan izan da, hori, ez dakit, oso bitxia, bai. Taldea momentu politean utzi duzu. Pena handia ematen dizu horrek, ala behar bada hori da agurtzeko modurik onena, taldea ondo ustea?
bai, nik hola nahi nuen, utzi momentu on baten, hori, aldapa gora, osea, goraka ez, eta gaina jende gazteakin, hori, lana ondo egin duzula ja uste duzu, eta lasai jutetzea, ez dakit, lo ondo itezu, hola, jakin da, Eta orain, hemendik aurrera zer egingo duzu? Ez datzen zarenean... Hortik aurrera enkantea, lehen da bizi. Hori da, baina orain zer egiteko asmo duzu zure bizitzarekin? Orain, bueltatu pixkat bizitza pribatura. Nahet lasaiago bizi, simpleago, alba da. Bilatu, harreman estuagoak, bai umeekin da emazterekin, lagunekin, azkenean guk beti ongea lanak eraman gaitu beste ordutegi batera, lagunak jutzen dianean astegunitan, guk ezin dugu ezer egin, beti pendiente ez, futbolak asko kenteizu, eman ere, baina bizi normala eramateko bizi berezi bada. Eta nahi dut pixkat bueltatu pribatura, lasai egon, eta gero ikusiko. Baina hori epe motxean... Lasaitu. Efe motxean lasaitu, ezta? Eta itzuli revoluzioa jetxi. Intimitatea edukitzera, eta hori oso zaila izango da behar bada Gipuzkoan, ez? Hemen jendeak asko maite zaitu, eta behar bada oraindik ere eskatuko dizkizute sinadurak, eta horrelako gauzak, baina, pixkanaka, beste... Baina, ez da sinaduren kontua bakarrik, da, pixkat, foko hori ez, nahi sinadurak eta arrazkia, momentu bada, eta horrek ez dit, horrek ez dit molestatzen. Gehien bada, hori, foko hortatik... Bizitza erritmoa, aldatu. Hori da. Bueno, beste erritmo honetan, ja dagoeneko bat egin duzu, Mundukide Fundazioarekin, eta beraien enkante horretan parte hartu duzu, zure hainbat objektu preziatu jarri dituzu bertan enkantean, Mundukiderentzat dirua biltzeko, besteak beste 2017an Europa Ligean sartzegatik eskuratutako erloiua, kamiseta eta botak sinatuta, anoeta ezagutzeko aukera zurekin, palkotik partidua ikustekoa, goza interesgarriak. Ibein izango duzue enkante horretan parte hartzeko aukera, gaur hasi da eta datorren astera arte izango duzue bertan Mundukide Fundazioaren alde. David Zurutuza, Realeko jokalaria. Bueno, oraindik ere horrela ateratzen zaigu esatea, Realeko jokalaria. Oia oraindik ez diogu jarri. Guri ere kostako zaigu pixkanaka oitzea. Eskerrik asko eta ia diru asko lortzen duzuen. Bai, mi esker eta oso gustora izan naiz entrevista hontan. Guere bai. Bueno, vale. Ondo segi, David. Bai. Berdin. Venga,